Egunon berriro, egonaz mikrofonoak eta jarri barik, eta gaur, egun berezide. Egun oso berezide, eta konekteta ontxe momentuen busturiko arrotegi egoitzagaz. Eta bertan dauzen, kuadrilla guztizegaz, badaki txortxe zauziela, telebizinan aurrien ikusten, zuzenien, nik zer kontakotzuetan. Gaur, esan dakue, egun espeziala eta berezize badakitz, amen, ona etorteko bazinen, askoz berobete egongo emitik ginela, baina hausena dekogun medizio bat. Badakitz zuek ni ikusten osuela hor, telebizioan, eta nik zuek ezaitzuet ikusten, baina gero deitxukotzuet momentutxu baten. Eta gaur, erakutzikotzuet, zertzu gauza dauzen amen, gure inguruko paduran, eta ez hori bakarri. Baitxe, proiektu politxbet gaur aguneoin, txori berezi bategaz, arrano arrantzaliegaz. Lo que estaba diciendo, ahora en directo, en exclusivo directo, estamos conectados con la residencia Arrotegi de Busturia y con toda esa cuadrilla de gente que se nos ha unido, con esa cuadrilla de gente que trabaja con los pájaros, que bueno, que tienen una ilusión terrible por mantener esos pájaros pequeños que se acercan también hasta sus casas, hasta su casa, que es la residencia, y trabajan con ellos y conjuntamente con nosotros. Y hoy un directo en exclusivo para Arrotegi y la gente que vive allí, sobre todo para que conozcan qué es lo que estamos viendo ahora mismo en las marismas de Urdaibai y sobre todo un proyecto súper chulo que tenemos con un pájaro que es el águila pescadora. Os voy a enseñar uno de mentiras, pero aquí está, el águila pescadora, arrano arrantzalia, y mirad cómo suena, ¿eh? Entzutela, ¿está? Eta bueno, eta zeuser hasi aurretik, dan hori, os voy a presentar también con quiénes estamos, nortzuk dauden hemen atzian, ze, a ber, guk hemen daneti daukogu, eta erakutsi ginke, nik uste dut, danetik, betxu, duela urtebete hasi ginean, oindala urtebete baino gehitxua, hasi ginean, hegaztiekaz eta lanien, zuekin, eta, klaro, betxu, zelako gauzak dikota zenik hemen, gordeta, zueri gogoratzeko, zelako bierrak eitzen dozu esan, Arrotegi egoitzakuek, amentxe, zuetariko asko eta asko, egoitzan bertan, hegaztizentzako jalekue jarri gendunien. Ordoie, behitxu, zelako elegante, zauzien hemen, danak jalekue montetan ibili ginenien. Jalekue monta gendun, hombre, laguntzaile pilo bat izan gendune, hemen ales, horre jalekuek beteten, kakauetiek, pipa jartzen, eta gero, ja, zuek horrek bier guztizek eitzen. Gelditzu zan, hori jaleku hori, behien lehenengo, oin badakitz, goizen deko zula, que habéis cambiado el comedero a la parte de arriba de la residencia, pero os van a llegar igual, todos los pájaros pequeños que habéis estado viendo durante el invierno. Lo que pasa es que ahora en primavera, estos pájaros que oímos por detrás también, pues están alimentándose con otras cosas, también pues con gusanos, con orugas, y ahora se os van a acercar un poco menos, gitxitxua, urreratuko jatzu ez, jalekuetara, baina ondino ikusiko duzu zelan segitzen damen urreratzen. Argazkitxo batzuk erakutziko zueraz, behitxu, holantxe gelditzu zan, jalekue, así quedó, y ahí empezaron a venir los pájaros. Estas fotos son fotos que nos habéis mandado vosotros, zuek bialdutako argazkize, Arrotegitik bertati. Amen. Kuadrilie, sendotza, eta bueno, eta danok kamene preparetan jalekuek eta preparetan zeuekaz, eta honek argazize dekotezenak, eta gero martxie zelan hasten dan. Zelan hasten dizen, bueno, jilgeruek etorten, zelan hasten dizen, txoripiloa, batez be jilgeruek, kaskabeltzak, txamilotxak, bueno, danetarikoak, sosoak eta danak eta usapalak edo tortolape ikusi zuez, eta zelan ibili ginen lanien, eta amentxe. Zelako bizitzasune, qué vida tenían los comederos durante el invierno. Esos comederos que habéis estado vosotros trabajando en ellos, ¿eh? Y por supuesto, trabajando desde aquí, desde la sala de aquí abajo, mirando a ver qué es lo que venía, qué pájaros venían, qué es lo que aparecía por ahí, y por supuesto que trabajando un montón y apuntando todo.
apuntando todo, que sois unos artistas, benetan, zenbat etorri dizen jantokire, behien ganien zenbat ibili dizen, inguruen bebai zeintzuk ikusi dizen, eta hori ja urtebete daroazue gitxi gora bera eitzen. Ian nos dekogun aukerie eta joan dan urtien moduen egunen baten urreratzen banaz, zeuen gaine, eta amentxe danon artien, barriro be eraztunek jarri txoritxu batzuk ikusi, eta zeuek soltetako. Amen. Ia datorrene hau pasetan danien hau pandemia ditxosua, aukerie badeko urreratzeko, eta zuen gana joateko, ezta? Baina, aliako da hori be. Baina, ostantzien, holantxe konforma biko gara, eta amentxe, zeuek, protagonista, zeuek eta txorize. Ni neu, atzetik, berbetan, baino ez. Baina, eingo guz gauza pilo bat, eta oin, lehenengo, eingo dugune, barrioen neu agertzenaz, bueltatxu bet emongo dugu Urdaibaiko padura honetatik. Ze, dekoguz hemen konekteta kamara batzuk, paduran, bata hemen aurrien, berzenterren aurrien, eta hortik manejaten dugu ikusteko zer dauen. Eta geur, nik egiz ezagotuet, ondino, seguru, ez dakitz, zer ikusi lehizen. Hamentik, sartuko gara oruetako kamaran, eta hortitxik ikusiko guz, ia zertzu gauza dauzen, eta zelako dugu aldize, dekogun gaur, hemen Urdaibai berzenterren. Badoa, hortxe, ari ikusten dugun. Hemen ikusten duzue, geure etxe aldize, hemen Urdaibai berzenterra, eta nikoin, hemendik maneja ingot, kamarie, ni neu, hemen barruen nau, nik ez dut ikusten hau, nik hau kamaratik baino ez dut ikusten, baina hemen ikusten duzue gure etxia, hemen egon bazauzi eganera, eta nire arpeize be oin momentuen ipiniko, baina gero kendu egingot, holan gauzak eta ikustera gara zenien, eskapaiat, hortxe, neure etxia. Itxiko dut apurtxu bet, handizago ipiniko txuet, hortxe, eta ni batzutan bebai agertuko nazamen holan zeuek ikusi deizuen, neure arpeize, ametxe eskinatxu baten, holako kuadrotxu baten agertuko naz, eta amenik nik retransmituko txuet hortxe ikusiko duzen gauza guztize. Deitxu, hartuko gukamarie eta urreratuko gara, hau, etzi esetzen duzu, urreratuko gara paduretara. Nos vamos a acercar a las marismas para ver qué clases de pájaros podemos ver hoy. Por atrás, no sé si oís bien el sonido, se oyen los mirlos, sosoak entzuten dire zorre, kantuen, gelditxu berik, atzetik, mikrofono bat dago bertan paduran, eta hortik be, sosoak eta entzuteko aukerie emoten dugu. Hemen dauz, txori batzuk, egaz urreratu ingo gara, zertu dizen ikusteko. Oiarra bentzutezu ez da, ze hemen alboan gallineroa dago, eta gallineroan, hortxe dabil oiar bate isildugarik egun osoan. Urreratuko gara, hemen dauzen irlatara, eta behitxu, hemen ja, kuadrille, behitxu, urreratu baitxezan, zertzu dizen, lehenko bat, ez dana hainbestetan ikusten, baina, amintxe aurrez aurre dekogune, ontsa ikusiko zuen, hortxe. Hau da, kopeta zurize, urolioan modukoa, baina, ikusten dozu ezelan dekon, hau, pikueta dana, zuri-zurize, dira izetez, balbaltza, uretako txorize da, ez da paitxie, no es un pato, es una fotxa, erderaz, eta euskeraz kopeta zurize, eta bakixu zahetxe kopeta zurize, ze zuri-zurize deko pikue eta bekokize, kopetie. Eta honek jaten dabena da, bedarra. Hortxe ikusten zuek, bedarra jan, uretako egaztize da, uretakoa, baina, kanpora beurteten deu, bedarra jateko orduen da, dekoz horrelako hanka zabal batzuk, emoten deu pantunflatan ibiltzen dala. Oso ondo, urreatu gaitxezan noin, hemen urrunien ikusten dugu zen beste batzu haine. Eta behitxu, hemen basatiek.
Hone bai di espaitxek, estos sí son patos, estos son ánades reales, que es ahora mismo, en verano, bueno, en primavera y en verano, el pato que más podemos ver aquí desde el Urdaibai Bird Center. Todos los que veis aquí son machos, dan adires arrak. Eta emiek nun dauz, ¿dónde están las? Mira, solo aquí hay una pareja, mira. Hemen dago, pareja txubet, urreratuko naz, ikusi daizuen, hortxe, parejie, arra atzeko partien, eta emien marroi-marroie eurrekoan. Pero si no, todos los que se ven casi prácticamente son machos. ¿Y dónde están las hembras? Pues incubando. Las hembras están trabajando, están cuidando los huevos y los nidos. Y algunas ya, hasta los patitos que ya han nacido. Y los machos, pues bueno, aquí, de juerga, echando la siesta, muchos de ellos. Bai, betu, betxu, benetan. Hamentxe dauz. Ikusten dozuz, hortxe dauz. Arrak, danak arrak, siesti botaten. Holantxe da. Oazen, jarretxuko ikusten, besterik ikusten badugu. Mobiduko gara eskumarantza, eta hor gauza zuritxuet ikusten da, ia zer izen da izen hau, urreratuko gara, amen, itxos txorize. Edo, amen artian be, txorizurize be bai, esatin jako. Eta beste leko batzutan, gabiotie. Itxos txorize, amen. Honepe bai, amen egoten direz, estas pájaros también, la costa está muy cerca, entonces suelen venir aquí y suelen intentar hacer nido, pero normalmente no les sale bien. Pero estos, muchos y la gran mayoría de las gaviotas que vemos aquí, tienen la colonia de cría, donde crían y hacen los nidos en Ízaro, en la isla de Ízaro. Araxe joaten gara, gube bai anillo behartzen, txorizerieta, eta amentxe. Kalatxorize, edo itxostxorize, txorizurize, gabiotie. Amentxe ikusten dozuela. Jarraitu daigun eta urreatu gaitxizan ona. Hemen azpizen zeu zer gertu-gertutik edo urrerautik ikusten dugun. Betxo, hemen dator, kopeta zurize, barriro, betxo, utxi ikusiko txaguz, hankak, venga. Ia zelako hankareko zan, Flipanti da. Txaron, ontsi enfokeko deu. Ui, dinonik. Eta gizaitxik, segundo bat. Bai, ontsi enfokada. Baina, gure dut zuek ikustie zelako hankakatxarroa deko zan, Betxo, emoten du pantunfla deko zela, hortxe ikusten da. Ikuste zuez, horrekaz ugerreitzeko ibiltzetxuz horrek. Erremoek izango balitzek ez moduen, holan, zabal-zabaleite, eta horretxekaz ibiltzen da uretan. Guzti besta ditzen, Ikusi zelako hanka berezizek deko zan, Betxo, urreratu naz, pilo bat, baina hortxe ikusten direz, zelako hankak. Ugerreitzeko ibiltzen adezan hankak. Kopeta zuri be, fotxa. Una ave acuática, que antes en Urdaibai casi ni se veían. Es como si se veía la gallineta. Urolloa izango basa muy bien, pero distinta. Osondo, vamos a seguir. ¿Qué es lo que vemos? Beste urolloa, parkatu, beste kopeta zuri bet, baina jarraitu daigun. Kopeta zuriz da ospide bat, baina nik esperantzi badeko beste zeo zerbe ikusteko, eta ostatzen gero paseko gara beste alderrigatera. Osoto, guazen ikustera ber, hemen beste islatan zertxo gauza ikusi leiz esan, a ver, lo que se puede ver en las otras islas, y este es el paisaje que vemos, Aquí al fondo, luego nos vamos a acercar, vamos a ver, bueno, un montón de sitios. Amen, izlie, hor moko zabalak egoten diruzulako piku edekenak, baina gaur utzik Marie behien gau, la marea está baja, entonces se han ido todos hacia la zona de Busturia y Canala. Pero luego vamos a mirar desde otra cámara que tenemos. Gero ikusko du. Oin, urreatuko gara, amen,
atxarreko, betxu, neure arpeixek entuko tametik, gero ipiniko nazostara be. Hemen, atxarreko mendizarra guztize, Antoline, horra hurrien, artiako paisajiek ikusten behar izoin, Eta hause, ikusten dutena, oin momentuen, ametik kamaratik. Hemen islan be, txorizepe badauz, hay bastantes pájaros. Eta danak, batez be, basatiek. Anades reales. Azulones, be bai netzetzia. Hemen ikusten dana. Eta oin, egingo dugu gauzatxo bat. Ze, esan dutzuet, itxaron apurbet, gauza bat begitxu biotamen. Segundo bat. Vale. Hemen hau barriro. Oinengo dugune da, paseko gara beste kamara batera eta zuek esetzeko ze proiektutan gabizen. Ez dakit txentera basarie, baina ni komenta dut nozi ginen, zelan gabizen txori batera arrano arrantzalie, zelan ekargen duzen aspaldi baten Eskoziatik arrano batzuk, hemen urdairain hasi eta gure dugune da hemen abizi itxi. Aurton, eukidugu zubertiek, gure arranoak bueltan etorri direz Afrikatik, neskalagun edo arrano lagune topadabe, eta abiza bat martxan beke. Nun eta kanalen. Kanalen, justo hortxe, busturi pare-parean, erregioan erdizen, jarriniko abiza baten, eta antxe, bikoti edau, eta bikotiek sorpresa itzen da Moskun. Ze etorzien martxuen edo martizen, hogeta lauen, vinieron la pareja de las águilas pescadoras sobre el 24 de marzo y el 31 de marzo, y han cogido el nido que está situado en Canala, justo al frente, enfrente de Busturia, enfrente de donde estáis vosotros y vosotras, y tenemos sorpresa, porque esas parejas de águilas pescadoras ha puesto un huevo, pero no uno, ha puesto 2 y ha puesto 3, es como la gallina turuleta, ha puesto un huevo, ha puesto 2, ha puesto 3, bai. Arrano, arrantzariek, 3 arrautza dekoz abizean. Eta oin erakutzeko zuet, lehenengo zelan ekarri genduzen, lehenengo abizia ikusiko dugu, eta gero, erakutzeko zuet zelan izen zan proiektue, eta zer dan, amendik aurrera, ikusiko dugune. Ordoi, guazen abiziei ikusten. Segundo bat, sartuko naz amendik, ni paretik enduko naz, zen ni motzanaz arranoak askun pareta, eta hor ikusiko dugu, urrundu egingo naz, apurbe, urrundu egingo naz, erakusteko nun nauen, eta beste kamara batera joango gara. Baina lehenengo sorpresa nolotxo. Ikusiko dugu hemen, zelako biztak, deko guzen, urdairaiko ona zoragarri honetan. Ordoie, ikusiko zuen. Hemen. Beitxu. Hau, oin, indotena da, beste leku batera joan. Joanaz, Busturiko eta, Kanaleko arteako, esan dut, paduretara, hortxe, hanbeko inguruen, dauen ingurure. Hor, beste kamaratxu bedekogu, eta batez be, arranoan abizia ikusteko, baina ikusi hemendik zelako biztak ikusten dizen, Hemen padurie, marie baju dauenien, honetana basatzak direz. Hemen aspe ingurue, Busturiko aspe bueltie. Hortxe zuek ondo-ondon zauzia, hemendik esari ikusten, baina hortxe zarizie zeuek. Hortxe. Gero hemendik pasaten gara San Bartolomerantza, hemen Etxebarriatze talen konejun granji onzana, Etxebarri bebai hortxe, Kanposantue Busturikoa. Eta hemen, hori be, beste leku politxuet Urdaibaikoa ikusteko Madaria Ladorretxiek. Ekoetxea, Madaize, hemen ikusten da. Eta orain, gitxike San Bartolometik, San Cristobaldera, erakutziko zuet. Leku honek ikusteko, hor goizen, gorantza itxen boz, soilu berantza joango naz, baina, hemen. Ja,
ikusten dugu, San Cristobal erantza aurreratuten, padura guztizek, erreizioa ikusten da hemen, Marie baju dau, ordu bizetan da pleamarra, eta hemen gorantzaitzen bot, betxu, soilube, ze ondo ikusten den soilube, eta soilubeko antenak, betxu. Bazen, urreratuko gara soilube bertar arte. Betxu, ze ondo ikusten da hemen, antenak, soilubekoak, nik uste dozuek egonda gongo zariela hor, nonos, aspaldi badabe, baina, seguramente egonda zauzi, hor soilua inguruen. Ze zuetariko asko, batzu busturitxarrak, mundekarrak, bermiotarrak, ermukoa bebai bakitz dauela bat, eta bueno, inguru guztiko jentie zauzi hor, eta bitxu, honegaz kamariaz, zelako politxo ikusten da paisaje guztize. Amen, Murutako astilleroak, los astilleros de Murueta, erregioan bertan, grui horri ikusten da, hortxe ikusten zuen, ze bertu ikusten da, hortxe. Horre, itxosontzizik eta hitzen da ez gero, itxosora botateko, Muruetako astilleroa. Eta joaten bagara artiarantza urnitzen, baina, bueno, ja Murutan gauz, trenabe ontxe paseko da, entzun eitzen dut. Osea, trena ikusteko aukerien euko. Baina urreratzen bagara gehiago, amen, beste leku ezagun bet. Nok ez dugu esetzen Muruetako Tximinizea. Quien no conoce la tejería de Murueta. Aquí. Hortxe dago, Tximinizea. Elegante. Ja, barriztu tebe bai. Barriztu egin leku, eta oso leku zoragarrize ikusteko, eta historiaz betenikoa, hemen itxezien ladriluek eta telia gero baserrizetan da, georetzietan da jartzeko. Muruetako telierize. Eta atzerantza itxemo, eguzkizek emon gozte, baina, urreratuko gara, Anboto eta Anboto bueltara, Zaibigain, danetarikoa, Zaibigain hemen, gero, Mugarra eta danak, bitxuzago, mendizek ikusten izen dozia, Durengoko parterantza, baina itzel ikusten direz, kamariaz. Eta amaitzen joateko bijatxua ametik, venga, urreatu gaitxizan, beste mendi ezagun batera. Hau ganera, Urdaibain da. Urrutxu gelditzen jako, baina Urdaibain. Urreatu gaitxizan, mendi honetara, Aixerrotaz, jositxe dauen, oize mendize, oiz, amen. Amen, San Cristobaleko ermitxien bueltie, urrutxutik eta igoten dana, hortxe ikusten zuez Aixerrotaz, zelan da izen martxan, urrun dauz, baina honek kamariak imotezku, eta hortxe, martxan aixi egongo da, horre oize bueltan, eta amen, oizeko Aixerrotak, eta antenape, guazen urbiltzera, puntara, oiz puntara, eta urreratu gaitxezan ikusteko Urdaibaiko tontorrik altuena, amen. Oize. Horbe, seguramente danok gehizenok egonda egongo zarie, aspaldi badabe, baina egonda egongo zariela. Zelako, biztak, deko guzen hemen, ikusitxe artiatik. Pasa ingo toño lan, salto ingot beste leku batera, laguntzen bazte, kamari horrek, amen, leku ondo. Eta hemen dira, artiako basoak, kanale, hanbeko, leku zuentzako, gehizenontzako ezagunek izango dizen lekuek. Hortxe, ikusten direz, zelako basoak deko guzen, laiderantzak bidien, kanaleko eusua, hausua edo herriz esango dinke, zeia, nik uste dut, kanalarrak, kanala ikusten da bera. Netzako artia da, bai. Batu dino ezukarri eta bai, ez da ipa, nik artia dela esango nike. Edo kanale, independiente. Eta hementxe, kanaleko ostrerie, eta, buelti amaitzeko, han fondoan, erreizioan, sarrerie eta mundeka.
jogu bueltie, baina zer gaitxideko gaukamaria? Ba, hemen behien dauen gauzatxu bat ikusteko, behitxu. Hemen dago, arrano, arrantzalien abizie. Olako poste batetan, poste bat jarri gendun, pusimos un poste, con un nido, con 4 ramas al principio. Vinieron las águilas pescadoras y la han cogido para ellos. Esta es ahora la casa que tienen, el nido que tienen. Deko egin abizi. Eta bitxu, zer dauen abizan. Urreratu gaitxezan. Ikusiko zuen ze ondo, ikusiko zuen arranuen. Bitxu, hemen dago. Ikuste zuen botata dauela, abizan. Hau da, arrano arrantzalie, eta hau da, emie, esango neke. Eta emiek izena deko, Emie deitzen da landa. Ikustezu zelako begiz eta zelako mokua dekon, zelako pikue dekon, Hau da, arrano arrantzalie, águila pescadora. Esta es la hembra, se llama landa. Y el macho estará ahora igual pescando por ahí, porque le suele traer el desayuno y la comida, porque la hembra está ahora, bueno, haciendo un trabajo totalmente importante, porque debajo de ella tiene 3 huevos, ya os he dicho, no 1, ni 2, ni 3. 3, no 1 ni 2, sino 3 huevos, que ahora os voy a enseñar cómo son, porque tengo foto. Baina, hementxe dago, emia, etzanda, arrutzak berotzen, eta behitxu zelako elegantie. A ber, esan bihotzutena da, honek arranuok, bakarrik, arraine jaten dabela. Horretarako dekoiez olako atzamar, bueno, erpie dekoiez itzelak, eta uretara botaten direz, hori arrainetopetako, baina behitxu zelako elegantie dan, Begize, hori pikue, arraine gero sartitxuteko, jateko orduen, benetan itzela. Eta hor, siestatxu beteitzen bebai, hainbeste denpora egin bideo hor, arrautzak eta ipini bezan, eta hor, 5 aste egongo da arrautz horrek berotzen. Olioak eta 21 egun. Egoten di, espaitxek eta antzarrak eta 28 egun. Ba, honek arranuok, 35, 28 egun. Egoten diez, arrautzak berotuten. Bai. Hementxe ikusten duzue. Formal, landa, arrano, emie, beran abizan. Eta seguramente, arra hortizian ibiliko da, arrainetopetan. Eta erakutziko txuet, holan, lehen esan dut zuten imaginetan, erakutziko txuet zelan, azpizen, hemen lehenengo argazki bit erakutziko txuet, ikusteko zelako kolorieta deken arrautzak, bitxu, holako direz arrautzak. Hor dago, emie landa, eta hor momentuen arrautzadi, baina ez direz ikusten. Ikustezu ez da, hemen behien arrutzak, ganera, honek arrutzak direz, atletikekoak esango nekez, gorrizek eta zurizek direz. Atletikek behin ataraban kamiseta bat, nik jendieri gainera etxaken guzteu, politxezat, eta horren estilokoa esan. Arrutzak behintzet atletikekoak. Eta goitzen ikustera, beste sorpresie. Hemen, argazkien ikusten diez. Perfectamente 3 arrautzak. Betxu zelako arrautzak, Eta arrautzak direz, oioanak eta baino handizeuak, Son más grandes que las de la gallina, No creéis que son huevos pequeñitos, Porque al final, una águila pescadora de estas tiene 1,70 m, casi de punta a punta de ala. Es un cacharro, Es un cacharro. Bai. Honek, hementxe ikusten duzuez, honek arrutza. Eta ez hori bakarri. Venga, erakutziko zuepe bai, eurek etorri zian eguneko bideo bat. Kusteko, nik esplikako zuez eitzen da den, Yo os explico qué es lo que estaban haciendo. Ontxe. A ver, hemen dago bideoa. Eta hor dago Roy, ikusten diako hor, eraztun, betxu, gelditxo egon. Aquí le veis a Roy, que tiene una anilla amarilla en la pata izquierda, y por eso sabemos que es el macho. Se llama Roy. Y le pusimos el nombre de Roy porque hay un escocés que nos ayudó en el proyecto, que bueno,
en honor a él, beran omenez, jarritzagun Roy. Eta Roy, hemen ikusten duzuen arranoa, honek 8 urte egingo deuz ontxe ekainien. Eskoziatik ekarri gendun, eta hementxe hasi gendun. Hementxe solteu, eta gero Afrikatik onantza ibilide joan da etorri zen, eta ia irez, topaban arrano lagune edo, neska lagune edo esango dike, emetxu bet, bolitxe denetan, landa izenekoa, eta ontxe ikusiko dugun bideoan, ikusiko zue, bera, arrano lagune etorri zan egune, eta zelako postasune hartzen daren Roik, eta bueno, hau, pasesan, Martizen 30, kontuten hartu. Guazen ikustera bideoa, eta nik esplikako zuet. Hemen da Roy, tranquila, arraine jaten, hortxe, badurako poste baten da, halako baten, nervioso jartzen hasten da, eta bera abizan zaintzen, hori bai, berak zaintzen dugu abizie, berak ipintzen dugu abizie, atontzen dugu abizie, eta halako baten, hasten da egazien, hor zeruen gora eta bera, txili joka, txi, deike, nori deike, eta nori deike egon zan. Ingurutik pasesan landari, emieri, eta deitxo itxetzo, etorteko abizara esaten. Eta ikusko zuen, etorten da, abizara, ondino deike segitzen deu, eta segiduen nalako baten, deike dabilela, hortxe agertzen da eskumatik, raust, bigarren arranoa, abizan, abitxu zelako postasune, bizona, urte osoa, ikusi barik egon, negu osoa, Afrikako lurratatik, eta amentxe barri dube, batu direz, Urdaibaiko abizan honetan, Aranjiaz. Pentsa, zelako bikotie sortudan amen Urdaibai. Gauza gehiago, eta behitxu, eta erakutziko zuet, ze, claro, ezagutzuet, zelan etorzien, nora joan ziren, zeitzen ben, baina, honek arranuok, hemen, ikusten duzue, hau basoa ipini hotzuten hemen, ez da, este bosque que veis aquí. Pues bueno, os voy a explicar de dónde vienen y cómo empezó todo el proyecto. Pero en un tistaz, Hau basoa dau Eskozian. Eskozia, abitik eta, ez zenbat mile kilometro da, 2.000, 3.000 ez da gitxongo badirez, baina hortxe hueltan egongo direz. 3.000 edo 2.000, ez da, 2.000 izango direz. Hortxe, hainbeste arrano dagoz, eta bertako abiza batetik, guk egin du proiektu Eusko Jaurlaritzagaz eta Bizkaiko Foru Aldundizegaz, eta baitxe bai Eskoziako gobernuaz. Eta bertatik ekartzen gendu zen, urtero, 12 arrano arrantzale txita. Horre txitok, abioiez ekarri Busturialdera, Urdaibaire, eta, klaro, honek etorte ziren, etxo, hemen dauz, hemen nogiko txie, furgoneti, eta behin aeroportura ailegeta hartzen ziren furgonetan, eta honetan kajatan, hemen barruen, bakotxien 3 arrano ekarten gendu zen Eskoziatik. Gabaz, gure lagun batzukaz, arranoatan, bueno, dauzen aditurik espertorik handizenak, hemen Javi Elorriaga, neure alboan, eta hemen hau beste neskie, Mar, Huelbakoa, eta Tarifa Mixidane beste lagune, eta ekarri kajatan, hemen arrano guztizek, eta hemen inguruen eukiren duen, horrelako txabola batera ekarten gendu zen, han, guk horretarako jateku emotitzagoen eta hasi, lehenengo anileu, erastune jarri, pixeu, baina betxo, zelako arrano direzan da, zelako erpieleko izan, betxo. Horretxi badezpada, ondo kontuz ibilbide, erpiek asesoratzeko, eta eitxe gendu zen, anilue jarri, pixeu, dato pile bat hartu, nian formal nau, apuntetan dana, ustezu, eta hemen Mar eta Javi bierrien, eta hori bai, kontuz, eukibida, horikaz erpiekaz, zehorrez sartzen botzuz, adios. Gero, hemen, gure lagunekaz egin mintu eitzen, kamarakaz, eta hemen, euren txabolan edo euren lekuen. Guztezu ez, honen direz, arrano gaztetxuek, Eskoziatik ekarri barri, bakotxak berande anilloaz,
anillo horize, letra bigaz. P2 batak, eta gero, fijeu, zelako atzamarra dira izan. Hemen P0 edo P utza deitzen dana, beste bat, arraizati bateaz, P bat gainera oin, hau atzien dauena, hori da, oin momentuen Santanderreko bai jendau eta txuriko izena deko. Horrepe 8 urte dekoz. Eta, holantxik, hasi ginen proiektu, hasi egin duzen da, kapaz hasi genien egazeitzeko solteu. Hemen dekogu, egun baten, soltaren duzen egun baten, hemen da Roi be, gaztetxo izen zanien hoxe da Roi. Triste arpeize deko, baina, bakotxak deko, beran arpeize ditxu, da Roi, hemen ikusiko zu beste arrano bat, arpeikera diferenti dekona, eta hemen beste bat, letxe txarrien dauela, moten dabela, behitxu, ikustezu ez da? Bolitxe hau be, baina, emoten dabe, mala letxe dikola, baina, keba. Honek danak, Roiren nebarregak. Eta egun baten ja, txak, egazeitzen azten bidez, hemen ikusten dugu, lehenengo egaldizean, Roi, N3 jartzen dugu, anilloen, eta, hemen txe, Roi, gure inguruen, egazien. Claro, honek arranoak eta Afrikar arte joan ziren, baina gero Afrikatipe bueltan, etorri ziren, eta hemen, barriro berroi, Afrikati bueltan beste urte baten. Hemen ikusten da. Bere anilloaz, arrainegaz, urdaibain, 3. edo 4. urtien. Hau be, ire satanikoa, ire zezoin gala urte diatanikoa argazkiden, Roi, hemen, paduran, erdizen. Baina, klaro, zuek ez pentseu hau gauza errez-errezara izeten da nik, ze euretariko askok arazoak izeten da bez. Eta batzutan arazo potentiek, ze Afrikarentzako bidien da mendi dauzenien, euretzako arrisku handizenetariko bat izeten direz poste elektrikoak. Hemen, jasarri etxen direz, pausatu etxen direz, eta gero ikutzen bada kabli hori, prigidu. Eta ez pentseu, ez da nik paseu, ze Roiren lagun bat, hemen ikusten duzu, P3, beraz, egon zana, oizen mendizen, egon zan, horrelako poste elektriko baten zendu zan. Elektrokuta egin zan. Ikuste zu hemen, postien azpizen P3. Elektrokuteta. Klar, gupenaz. Baina, Roi behintzen, arran honek, Afrikar arte joan, eta Afrikaratik 8 biderin jo bueltie, edo 7 biderin jo bueltie, eta urton, txitak ikuitzeko prest. Eta hori da ikusten dugune. Ontxe, zuzenien, hemen, urdairaiko paduratan. Behitxu, zelako elegantie, hau, emie, landa. Landa frantziko arrano arrantzale bata. Loira inguruen jaizonikoa, eta Roiren lagune indiana, eta hain beragaz, familize eukitzeko prest. Preparados para las chitas, para los pollitos que puedan nacer. Pero ya os digo, 35-38 días. Creemos que si todo va bien y no se les molesta mucho, para junio, o en junio, la primera semana de junio, podemos tener las primeras águilas pescadoras que hayan nacido en Urdaibai. Eta ez pentseue gauza holan, itxaron, topetan bot, gauzatxuet erakusteko. Ez pentseu bakarrik gu egoten gara holan arranoak ikusten, da... Ez, egoten gara ikusten, baina arranoak be bai, zueri moduen erakusten zugun moduen, eskolari be, erakutze itxetzague, arranoakaz lanien etxen, bierre etxen. Eta erakutzeko zuet gauzatxua, topetan doten, ze itzelak direz, segundo bat, hemen, hainbeste botoideko daz, eta, klaro, batzutan, ontxe, segundo bat, ze atzu, zuen alboan altaminen dauen usturiko eskoliaz, uzelai eskoliaz, eukidugu bebai horrelako zuzeneko bat. Eta ez dakizue zelako, behitxu, ontxe altze da. Eta hemen ikusten duguz arrotzak, altzain je, emie, ez da gizegatxik,
ikeratu edo inge, eta mentxe ikuste zuez, arrautza zuri gorrizek. Emoten deuz galeperran adizela, baina handizia badirez, Ikuste zuen. Ez da izegatxe Kristo, altza ingen. A ber, ikusingo gu betxu, erpiak ordekoz, hau da emie, igual urreratu jako arra, baina ez, arrastot ikusten. Baina ikeratu egin zeu zegaz, guazen ikustera zelan, zelako maitxasunez, moritzetxu zen arrutzak eta zelan tapetan dabesan, sartzen deuz hor azpizen, berotzeko, betxu, sartu deuz. Hori bai, betxu, luma bat be, jeuzien jako. Amen, ustezu. Hau lumie, ontxe, guzteneko luma bat, jeuzien jako. Arranoari. Ez da gizagatxik, ikeratu edo ine. Bueno, amesetan igual egon gozan. Honepe, ameseitzen gara, eta que buena, behitxu. Eta hori, guazen ikusten, aber topetan duten, bai. Eta erakuste dutzuetan, atzo, gusturiko umiek zelako gauzak egizan. Aber topetan duten, eta aber alba dut bajatu. Ez. Holan ezin jot. A ber. Ai, ez, holan ezin jot. Nabila hemen ikusi gurien, gauza bazueri erakutsi gurien. Baina, ez toz kasurik eitxe. Baina beste lan beste gauzaten erakutsi batzuet. A ber, kasu eitxe bazte. Hemen, jingo bazen duen, zenbat eta zenbat botoideko da zen, alusin egingo zen duen. Gero erakutsiko zuen. Zenbat botoideko da zen. Hemen dago, arranoa, tranquil, hartuko tau bideoa, a ber, oini pintxen botamen, kasu itxen badozte, eta entzune, ze eskolako uniekaz bier pilo bat eitzen dugu, eta atzo, hortxe, esan zuet, Busturiko Uzelai eskolako gaztetxoekaz, ontsa erakutziko zuet, behitxo. Honekaz kuadriliaz, egon ginen zuzen ginen berbetan. Eurepe, ikuste duzu hemen, zeuelez, pantaila ipini, eta ni berbetan daben arrano ikusten, eta ez hori bakarrik, eurek adi. Elegante, talde, bueno, hau da, gure etorkizune, este es nuestro futuro, eta aquí están. Y un montón de trabajos que hacen con el águila pescadora, Veis aquí que de dónde a dónde van, quién es Lambda, quién es Roy, qué es lo que comen, cuántas veces comen, cuántos huevos tiene, bueno, danetarikoa eitzen da dena. Eta ez hori bakarrik. Kantetan dabe. Ze guk hemen badekogu, umiekaz, eñiko kanta bat, eta horregaz iguela maitxuko dugu gaur, umiekaz, grabaniko kanta bat, ontsi ikusko zuen. Zaiatuko naz sartzen, segundo bat, a ber, kasu ditzen bazte, eta entzuten dan, ez da entzuten, bueno, baina ingo dut, batera ipini, segundo bat, arranora paseko naz, ontxe dago, arranoan, piniko naz amen, emongo txaton neri, dana itxeko kapaz nazen, etorko naz ona, onatzera, epa, ontxe bai segiduen, eta entzungo zuen eta ikusiko zuen, arrantzalien kantie, gure umiek, Urdaibaiko umiek eibena, eta benetan politxe eta elegantie. Baina lehenengo, hori ikusi horretik, erakustie gure dutzuet, zelan eitzen daben arrantzan, honek arranoak. Behitxu, bideo txuet, enpingo txuet, ontxe, txal.
Dios, estáis ahí movidas ona. Segundo bat, kargetan itxikot, emongotzat gorantz, bai. Eta oin, erakutziko zuen bideo bat ikusteko zelan arrantzatzen daren arrano arrantzaliek. Horreie. Fijeu, Hortxe ikusten da arranoa, egaz, eta goitxik, 50 metrotik, eta hor behien bitxu platuzie ikusten den, eta halako baten, fijetan da beherantza, ipintzen da hor, burue bera begire, atzamarra zabaltetxuz, erpiek, eta txaust, uretara, baina uretara barrur arte, eta behitxu, zelako platuzie arrape da ben. Holan txikitzen du garrantzan, arrano arrantzaliek, Eta platuza hori gero jateko, klaro. Hemen urdaidain be platuzak, mubliek eta egunen baten lupinatxuren bat bai jaten du. Hortxe deko zuen, arrano arrantzalie, eta klaro, horrelako txori bateri, zelanez, amengo gaztietxuenak, abesti bete intzien, abesti benetan elegantiek eta politxe. Ontxe momentuen, segundotxu baten, entzungo dozuen, abesti, itxarone, segundo bat, ondinok ez. Batera ipin bioteta. Ontxe, zuentzako, guztiziontzako, arrano, arrantzalien, kantie, bat, bi, eta hiru. Montorre eta Urretxindorra eskolako umiek eineko kantie. Espero dut gustaiatzuela kantie, eleganti, ez da? Horrek kantak egin izan, Urdairaiko umiek, eskolako umiek. Eta bitxuntxe, arrautzak ikusten jakoz, arrautzak. Eta bitxu zelako kurizioso, deko zen, emiek atzamarrak eta erpiek barurantza arrautzak esapurtuteko. Eta hortxe, sartzetxuz beran azpizen, ontxe, segi zen, amintxe, Urdairaiko arrano arrantzalien zuzeneko bideue. Hauxe, sendagitxi gora bera, arrano arrantzaleari buruzko gauzak eta hemen inguruko gauzak, eta, agertzen manaz. Eta, uste dut, ez dakiz guzte baiatzu, si os ha gustado, os he metido una chapa increíble, pero os voy a llamar enseguida,
para ver a ver qué os ha parecido. Eta zuekin, berbaitxeko. Aupada hundi bet, arrotegiko danari. Eta urrengoan be, hemen, zuzeneko baten gogu berrizekaz. Abizan, jaizioten dizenerako, edo jaizioten bat diez, espero dugu, jaizioten dizezela, orduntxe be, egin gogu zuzeneko bat, ikusi daizu esan, txitak zelakoa dizen, zelan jateko ekartzitzien, eta egunetik egunera, gure baduzu segidu be bai, zuk esan zuen laguneri sendotzari eta esan da antxe ikusiko zue, hauxe kamarien. Barriro be, arrautzak ikusten diez eta guazen ikusten. Betxo, hemen dago, tapadeus ostara be. Hortxe dabi, leku eitzen eta arrautzakan ordenetan, baina oin, a ber, gauzatxu be. Hor luma bat jauzi jakona, bai, hortxe. Ikusten diz bebeien, arrautzak, ikustezu ez da, eta zelan, pikuegaz eta, suabe, mobidu eta beran azpizen, abizi ondo atondu, eta beran azpizen zelan gordeten da bezan, berotzeko, Eta bestie, ondo jabonda, jazta. Jesarri ganien, eta lekuei, eta arrautzak bero. 35, 38. Egun egongo diez, txita jaizo, baino, harino. Inkubazio, gogoratu. Nik itxiko zaitxuet, eta ontxe momentuen deitxiko zaitxuet, ikusteko zelan guztia jatzuen anazer, eta urrengoan be, egon gara. Eta berabendik itxire, elkarri ikusten gara, baina telebizio barik. Orduen, besarka da hundi bet, zuek guztizontzako, un abrazo muy grande para todas y todos, eta estamos. Gero arte!